Azte kuadrilla animatu dena gaur, Zema gente dagoen hemen. Zema gente baturan hemen. Indautxo aldeko eskola, Indautxo eta Basurtoko eskola, Dautxo eta Basurdea, gora zue! Gure seme alabak euskaldutzen ari zarete, euskara zue zarete, euskara gara, korrika gara! Urtileko pankartari mesedez aurrekoan. Kontuz erdiko pivotekin. Ez du azierterik nahi, kontuz erdiko pivotekin. Inoren dadila jauzi orain. Kontuz pankarteroak, pankartzerak. Kontuz korrikalariak, kontuz guztiok. Aupa, zue. Mesedez, guztiok pankartaren atzetik. Pankartaren atzetik. Apo Indautxo eta Basurtoko eskola, gora zue! Hezkuntzan behan, euskara egon nahi dugulako, eta bizi nahi dugulako. Kontuz pivotekin esartu miniko, Hemen bidea isi egiten da kontuz garantila, pivoteak, kontuz, eta... Egunon Euskal Herria, egunon Euskal Herria zer moduz, ongi etorri Bilbora, korrika Bilbon amaituko dela eta prestatu dugun saio berezira, Bilbon da maitasun eskutitza, goizaldea txori herri igarota, Bilboko kaleetan dabilelako lekukoa, eta ondorengo ordubetean zuen ganatuko dizkizuegu korrikak zuzenekoan hortxe Imanol Pradales lehendakaria eta Ibone Bengoetxea kultura sailburua. Hortxe zuzenean, Bilboko autonomia kalean. Eta egunon, Begoaltzea Andrea, zuri. 3.371 kilometron hartu du lehendakaritzak lekuko hori. Eta esaten bilena, ondorengo ordubetean zuen ganatuko dizkizuegu korrikak Bilbon emango dituen azken kilometroak, eta horretarako gure Bilboko plato honetan Josu Txaburu, ongi etorri izateren da, baina etxeko modukoa. Eskerrik asko, eta egia da etxeotan sartzen dana eta etxekotzat hartzea ze ona izaten dan. Eta gure eskuren bozera maia besteak beste. Besteak beste. Besteak beste. Eta Jone Gartzia kazetaria eta itzultzaia, taldiko eta ongi etorri zuri bai. Korrika amaierara heltzen da Bilbikote, zelan bizi izan duzu aurtengo korrika. Jone, zu korrika oso oindala gutxi. Bai, korrika egite dinator emozio biziz hasi zenetik. Orain arte, ja penaz amaituko delako, baina, zu jende asko eskertuko duela bai, lanean da bien jende guztiak, hartzen daukan lan guztiarekin, baina bai, emozio guztiarekin. Bai, nik lehenengo eta behin Joneren hitzak neuriak egiten dodaz. Eta da, eskertu, bi urteetan guztia hau egiteko gaitasuna, alegina eta indarra jarri duen jende guztia. Eta nire kasuan ondarrun asteazkenean eduki genduen aukera hor gozamen ederra hartzeko, eguraldiak lagundu oskon, eta era batera bestera nik hemen aipatuko neukena da, herritarrek zer nolako euskararekiko atxikimendu hori adieraztea, izan atxaldez, izan goizez edo goizaldean, eta hemendik ere goizaldean eta ordu txikitan lekukoa eraman daben guztiei ere zu behonda izuela. Hortxe lehendakaria ikusi dugu lekukoarekin, Eusko Jaurlaritzaren lehendakaria. Ja ezagunak eta ikusiko ditugu, hemen ikaurra Bilboko kaleetan. Bikote zena barmenduko genuke aurtengo korrikatik. Behar bada izan da azken aldietako korrikarik jendetsuena. Baliteke, baina... Eta luzena, ez? Bai, 3.000 ez dakizen bat garren kilometran helduko den amaierara, udaletxera, baina badira kilometroak. Bai, eta gainera,
bueno, sarri askotan esaten dugu ez, historikoa dela, jende gehien aurkitu duena, eta nik opa dio dana korrikari da, hemendik 2 urtetara ere, marka hauek oraindik etetzea, bai? Eta gero ez da atxikimendu zabalagoa izatea, eta ez da makala, ez, 3000 eta piku garren kilometroan dabil, ez, korrika, eskerraldean doan nire nahia da. Bai, nire nahia da. Hor doa, estiloarekin doa, estiloso doa, eta ondo, auspoarekin eta. Esaten egin nintzen esan, 3000 garren kilometro iritsita, gutxienez, 3000 eskutatik pasatu da lekukoa. Eta hori ez da marka makala, bai? Atarratzetik hasi da Bilbon bukatu, guzti horrek badauka bere esanahia ere. Ametzolan barrena momentu honetan 24. korrika, eguerdiko 12 eta 4 inguru horretan espero da azken kilometroa egitea Bilboko udaletxera bidean. Umetxo asko ere ikusten gabiltza azken egun hauetan, eta esaten gabiltzana aurreko saio berezen, Iruñeko saio berezian. Behar bada momentu ez dira konstiente izango, bizi izan dutenaz. Baina konstiente direnean. Bai, segurenik 10 urte barru edo egongo dira, nik eraman nuen 2026an lekukoa. Bai, eta umeak ere goizeko ordu txikitan korrikan ikusi ditugu, hori ere, eta hurrengo egunean eskolara, herrietan gau pasatzen denan ere hor umeak ikustea, hitzela da. Eta ilusioz egiten dute, baina bai, igual ez dira konstiente eta eskertuko dute urte bat. Eta behar bada jongo dira behartuta, ez dakit zeu zer egitera. Ilusioz ikusten dira nik. Bai, umeena ere kuriosua da zen, gure eskuren kasuan, hainbat, nerabe edo esain nerabe direnekin ere topatu izan naiz, eta aurreneko kontua aipatu didatena izan da gizakateetara euren gurasoekin joan zirala eskutik. Eta eskutik joandako ura, edo ark oraindik jarraitzen du. Eta oraindik atxikimendu hori badago, baina gogorapen hori, jonek aipatzen nola irauten duen denporan eta nola gero atxikimendu hori sortzen duzun baita ere kasu honetan euskararekiko, ez? Eta gero gauza ederra da, korrikak lortzen duen beste gauza bat, eta da belaunaldien arteko lotura hori, ez da? Txikitxoak ikusten ditugu hor, baina ikusi du, ez? Nagusiak hor, ez? Eurena ematen baita ere, ikusi ditugu, ezin dugu ahaztu, urte horkila zabala dagoela, eta batzurentzat lekukoa eramatea, zirraragarria da. Ze azkenean emozio puntua badauka, ez? Debekatutako garai haiek, euskera erabiltzearen debekatutako garai horiek, eta orain lekukoa eskuan, ez? Eta bere ilobari, bere semeari, alabari ematea, hori gauza handia da. Gauza handia da bat transmisioaren ikusmigatik. Eta inbeste jende egoteatzean eta... Hortxe, Ametzolan lekukoa, Lauro ikastolak eta Errekaldeko jai batzordeak daramate momentu honetan, 3.372 kilometro horretan, oraindik bidea badauka egiteko Bilboko kaleetan. Jone, Zupetoarekin etorri zara jantzita, korrika egitetik, non egin duzu? Nik hartu dut, Bilbon sartu denean, Ibarreko Landa San Inazioko naiz, eta hor hartu dugu Nekuriko errotondan. Eta, ez dide korrik askorik egiteko denborarik eman, ona etorri behar nuelako, pena eman dit, jarraituko nuke. Baina, bai, egin ditute San Inazio eta Deustuko kilometroak, eta ja Euskalduna Zubian geratu naiz. Apurtxo bat berandu etorri da, nire ilusia zen gau eskorrika egitea eta egun sentia ikustea, baina beste batzuk ikusi dute guk etxean itxaron dugu zuzenekoa ikusten, apurrat kristonez egiten zuerako zazpiterdietan. Eta, egia da ordu aldaketarekin, eta orain dela urte batzuk ere berdin gertatu zen ordu aldaketa, eta Enekuritik sartzen zen, baina guretzako kriston ilusioa da gure auzotik sartzea Bilboko kilometroak, eta azken txampa hau gainera hemen Bilbon amaitu behar duela guk hartzea edo gure auzoko hartzea, hor ikusi dugu auzoko jende pila bat eta ilusioz, eta orain ia hemen noiz amaitu berriro joateko Bilbora. Hori da, Deustutik San Mames ingurura egin duelako, eta hortik basurtu Ametzola
aldera, Josu gure eskuk ere hainbat kilometro erosita eukiritu eta ditu dagoeneko. Bai, hasi ginen Asparrenan, eginoko inguru hartan, eta kilometro hori ere, kilometro ederra izan zen. Ederra izan zen hain zuzen be, 989 kilometro izan zalako. Hau da, nolabait ere 1000 kilometroari lekukua pasatu genion, eta hori ere simbolikoki badu bere xarma, eta gero interesgarri izan zen guretzat baita ere planteatu genuelako estaturik gabeko nazioen kilometro izatea. Eta hor, Omiuneko kideekin, Elena eta Marta etorri zitzaizkigun, eta gero Bia Galegako 3 kide etorri ziren, eta elkarrekin egin gendun Asparrenako kilometro hori, eta hor aldarrikapen bat luzatu gendun, holan labur esateko, zana, euskera gara, baina Euskal Herria ere bagara. Eta Euskal Herriak ere badu bere hizkuntza, eta gainera hainbat eta hainbat herri bagaude nazioak garenak, estaturik gabeko nazio, baina hizkuntza dun nazioak garenak, eta hizkuntza hoiei eustea, sustatzea eta indartzeak mundu hobeago bat egiten duela. Eta hortik bideratu gendun gure mezu hori, elkartasunetik, gainontzeko estaturik gabeko nazioekin batera, eta gero korrikarekin bateginez nola ez, eta aldarrikatuz baita ere Euskal Herria 7 lurralde sustatuko herria dugula gurea. Garako lankidek daramate lekuko orain Errekalde okrez banabil, edo eraman dute behintzat. Errekalde auzoan, justo kilometro hau 3374 hau Komisiones Obreras zegokion, baina ez dugu parterik hartu azkenean. Ez dakit nola bizi izan duzuen sortu dan, sorrarazi duten polemika hori. Bueno, ni egia esan, behintzat gauzak diren bezala agertu direlako, posik eta azkenan iruditzen zait, hartu duenez korrikak gorputz bat eta ikusgarritasun bat, eta da zera bat, aldozula kilometroa ordaindu eta zure minutuak erosi, eta badauka alde hori ere, eta ematen dizu ikusgarritasun bat, eta badagoela talde batzuk horretarako baliatzen duten, eta korrika ez da horretarako, eta korrika da euskara bultzatzeko eta indar hori emateko. Orduan benetan euskararen ez soilik alde ez, baizik eta kontra egiten duten horiek lekukoa eramatea, niri iruditzen zait, lotxagabe hutsa izatea, eta behintzat gauza diren bezala agerian geratu izana, nik horretaz posten naiz, eta azala erazi izana... Errealitate bat, azken finean. Josesuk. Bai, nik azpimarratuko nituzke bi ideia nagusi. Alde batetik gure herri honetan zanpatzen diren eskubidea linguistikoa beti euskaldun hona direla, eta hori halaxe da. Eta bigarren bat da gure eskutik behin eta berriro esaten ari garena, eta da herri honek eskumen berriak behar dituela, baina dituen eskumena blindatzea baita ere. Zebestela, edozeinen esku egon daiteke hankasgora jartzea benetan nahi desiatzen eta lantzen ari garen herri bat. Eta hortik euskararena nabarmena da. Oldarraldi baten aurrean gaudela begibistakoa den elementua da. Norbaitzuk ez dute hala ikusiko, konforme, euren irakurketa hori da, baina berriro diot, hemen gure herrian zanpatu izan diran da zanpatzen diran eskubide linguistikoak beti euskaldun honak izaten dira. Kasualidadez, ez nuke esango. Hortxe. Jende horri ikusgarritasun hori ez ematea eta kentzea, eurak izan dira esan dutenak ez zutela euren burua horri ikusten, eta esan nahi dut, ematen duela hor polemika bat sortu dela eta ez dakiz zer, baina gauza da bilera bat egin zela eta Komisiones Obrerasek esan zuela eurak ez zutela beren burua bertan ikusten, orduan... Eta ez dagoela inongo betorik, ez ez. Hori da. Hortxe, ametzolan Errekalde inguruan 24. korrika eta polemika horren arira PS ere sartu da polemika bete-betean. Alderdi moduan
esan zuelako ez zuela parte hartuko. Gero zenbait alkatek hartu dute lekukoa. Hori nola ze irakurketa egin dezako horren inguruan? Bueno, nik esango nuke aurrena egin behar duten irakurketa eurena izan behar dela. Zein herritan bizi diran, zein herritar ere ordezkatzen duten Euskal Herritarrak eta Euskal Herritarrok guztiok, baina alde hortatik ni behintzat hemendik berriro ere bai egingo nuke aldarri bat, eta da euskera guztiona den territorio badala, eta gainera euskerak arrakalarik baino, ez? Zubiak sortze hortan, baina egia da zubi hori igaro egin behar dela. Kontua ez da zubia sortzea bakarrik. Zubiak igaro egin behar dira, eta horretan hausnarketan ikuste hortik bideratu behar dutela. Zer nolako herria dan, herri horre zer esaten duen, eta korrikara begiratzea baino besterik ez dago, eta horren inguruan ere dagokion hausnarketa egin. Eta bai interesgarria da beti, eta nik uste behin eta berriro esan dugula baita ere, euskera elementu baztertzaile horietatik eta kanpo utzi beharko litzatekeela, eta saiatu aldiren eta adostasun zabalen eta iristea, baina beti ere guztion eskubide linguistikoak errespetatuta. Eta gainera errespetatuta euskal gizartea exigitzen ari dena, eta gainera hitz egiten ari gara zerbitzu publikoan aritzeko hainbat eta hainbat elementuri buruz. Eta zerbitzu publikoan aritzeak esan nahi du Euskal Herritarren zerbitzura aritzea. Eta hori sekul ez dugu ahaztu behar. Eta egon daitezke norbanakoen eskubideak, baina badago komunitate batek dituen eskubide linguistikoak ere bai. Eta hori errespetatu beharra badago. Beraz, nik uste batzuk badutela hausnarketa eta gogoeta egiteko zantzu batzuk. Bakoitza bereak egingo ditu, guk geurea argi daukagu zein dan, eta da euskerak baduela, bere territoriori sendotu eta gainera guztion topaleku izan behar dela, eta arrakala bide baino, inklusio bide eta herri egingo gehituen bide dela euskera. Eta hortan sinisten dugunez, gaur etorria dana, atzo etorria edo bertokoak, euskeran beti izango dut. Gaur zerbaitek blaitu behar baldin bagaitu, euskerak blaitu gaitzala. Eta gaur behar da euriak ere bai. Espero dezagun askorik ez guztitzea bintzat, jai ederra da antolatuta dagoelako. Euskera bintza blaitu gaitzala. Antolatuta dagoelako Eguerditik aurrera Bilboko areatza inguru horretan gehien bat. Ikusi dutugu Bizkaiko eta Euskal Herriko bertsozale elkartek hartu dutela lekuko tartean Aitor Etxebarria Zarraga Bizkaiko egungo txapelduna ere lekukoa eskuan ikusi dugu, eta hortxe. Behar bada Jonezuk gu baino hobeto ezagutuko duzu Bilbo. Bai, orentxe bertan ez dakit non dauden, Ametzolan. Ametzolan, bai. Bai. Okeres Banabil hortik miribilara egingo dute, Okeres Banabil. Orduan gora, handi gora. Aldapan gora doaz, ez da? Ematen du aldapan gora doazela. Ordua sumeak ere topera. Hor besteak beste Goienerrek lekukoa eskuan. Bai, umeekin eta gero kontu zibili behar gara, ez? Batzutan nekeagatik edo dana dalakoagatik, igual umeren bat edo beste erortzen da, eta gero, atzekoak ez dute ikusten, eta hor zaindu beharreko kontua da, ez? Sartu aurretik eta hitz egiten egon garena, ez? Igual lehenengo helburua izaten dela lekuko harrotasuna esartzea, eta albada ez erortzea, ez? Hainbeste kilometro egin eta gero zuri erortzea, udaletxera iristea. Zaindu beharreko elementua izaten da hori, bada ez, bada. Aitortu behar dizuet nire beldurretako badala hor lehenengo iaran jaustea, eta TikTokeko kontu horretan viral egitea, hori da. Bai, bada. Bai, gero gainera korrika beti usten dizkigu momentu zirraragarriak, ez? Edo klausurako zenora, ez? Hau da, klausurakoa izatea eta korrikan parte hartzea ez dakinik. Berez, ez den ulergaitza egiten zait, baina
baina primeran. Bai, berak esan zuen baimenik eskatu gabe joan zela. Ba, hobeto. Bestela ez Hobeto, dietela ze kontigo. igual, kasu batzutan hobeto da barkamena eskatzea, ez? Baimena eskatzea Hori da, baino, hori da. ez? Eta jainkoa aparkatuko da. Bai. Jainkoa aparkatuko duela fijo. Hori seguro. Fijo. Eta Eta alde hortatik, ez? Beti dira elementu horiek edo lekuko erori izenean, eta... Hori da. Bai, baina emakume horren duintasuna baitan, ez? Quieto, antxe, utzi, sartu arte, eta heldu berriro... Behar bat tentazioarekin mesua irakurtzen. Ez nik berehala hor ikusi nituen furgonetan aritzen dianak berehala atea zirala, ez? Sekulako meritua daukate furgonetero. Total, eta nik uste hemendik ere eskertu beharreko lana badala, Ze ikusten duguna da begira, Justo hortik ikusten ditugu. Ematen du entzun egin gaituztela, ez? Baina bada hor, hasi gidariekin, ez? Jarraitu hor kasetarion lana baita ere, ez? Etengabe, amaika Zu hemen erosotasunetik abiltzalako. Claro. Bueno, baina zotbe gauta egun lankideak ditugu, eta udane arbeo lankidea prest daukagu Bilboko kaletan. Udan egunon, ze giro dago Bilbon? Ematen du udanek ez duela entzuten, dagoeneko Bilbon gaude eta korrika baita ere goizeko 7 eta 20 inguruan zen sartzekoa enekuritik. Eta oraintxe bertan ikusten ari garena da jendea batzeko prest dagoela, korrika Miribilatik igaroko da oraintxe bertan eta alde zarreran joango da, atzerapen pixkatekin dabiltza, beraz itxaron beharko dugu eta behin alde zarra igarota ikusten duzu. Hementxe Arrobia ikastolak hartuko du lekukoa, beroketak egiten zebiltzan, besarkak ematen, animatzen, motibatzen eta gogotxo ikusten dira korrikara batzeko. Giro paregabea dugu, herrialde askotako jendea ikusi dugu, dagoeneko Bilbon dagoela, festa handia izango da gaurkoan, eta 11 egun igaro dira atarratzetik, beraz Bilbon jendetza espero da. Atarratzen 5.000 inguru zen espero zena, eta gaur hartu gara 8.000 inguru geundela bertan, beraz Bilboko zifra ikustekoa izango da, eta nahiko historikoa urtengo korrikaren parte hartza inoizko handiena izaten ari baita. Eta esan bezala, Bilboko kaleak zeharkatzen ari dira korrikalariak, euskara garelako eta euskararen alde. Eta udane Bilbon ze ibilbide egingo du korrikak? Ibilbideari dagokionez, goizan esan bezala enekuri sartu da, eta ondoren Deustu, Samames igaro ditu, ondoren Zorrotza, Errekalde, esan bezala segitu batean Miribilatik jaitsiko da eta alde zaharrean sartuko da, hementxe daukagu alde zaharra eta zubi honetatik aterako da erdialdera sartzeko. Eta behin 7 kaleak igarota Busu, Nagaura, Santurtzu eta azpiten ibiliko gara Uribarrin eta udaletxe izango da. Azkeneko puntu nagusia, urduri egongo gara, gogoratuko dugu gainera 11 telebistako lankideok ere lekuko hartza izango dugula 11 kaldera, puntual baldin badabil, beraz urduri, gogotsu eta motivazioz lekuko hori ere gure eskuetatik pasa dadin. Eta udan espero da momentu berezirik gaurko egunean? Une bereziak dagoeneko izaten ari dira, esate baterako Radales lehendakariak hartu du 9 aldera. Euripean egin behar izan du, baina ondo eutsi diola esan dezakegu, ikurreina pila bat ikusten ziren bere atzekaldean, baina gaurko egunean zehar lekuko hartze pila bat izango ditugu, eragile asko eta azkeneko kilometroak bereziki hunkigarriak eta politak izaten dira, esan bezala, 11 ere hartuko du, baina azken kilometro horietan izango dira eragile asko, alderdi sindikalak, alderdi politikoak, Euskalgintzaren kontseilua, AEK-ko kideak eta azken kilometroa, mezua nork idatzi duen jakingo dugu eta egilearen bidetik joango da azken metro gutxi horiek udaletxean amaituko baitugu eta bertan
azken metro horietan ikusiko dugu nork idatzi duen lekuko horrek daraman mezua, eta esan bezala, irrikitan jakiteko zer dagoen lekukoren barnean. Hortxe udane Arbeolankidean Eurkolarekin batera, goizan zehar egingo dugu bat zuekin berriro, hortxe Miribilan sartu berri korrika, okerrez banabil Jone. Bai, hori Miribila izango da, bai. Jendetza ikusten dugu Bai. errepide bazterretan. Aldapangora badara matzetek Aipatzekoa 18 minutuko atzerapenarekin ere badoala, korrika, Bilboko kaleetan. Bai, harin joan da, egia da, deustun geratu dela momentu baten, guk hartu dugu, baitu. Heroikoa eta lekukoa elurrera ere, bai. Ai, ondo dago, bai. Dana ondo. Baina listo. Txarrak. Baina ez da, besoa txartzen Besoa, hori da? ala. Baina besoa ala zekarren. Bai, ala zekarren diot ainerin jartzen. Bai, Eta prakak apurtuta nik uste ere bera da. apurtuta. Ala zekarren, osea, gaixoa. lasai eta lekukoak aurrera jarraitzen du. 18 minututan batzea kontza. Hori da. Bilbon, ez? Azken eguna... Dara dago nartu. Bai, nik uste... Baina atzerapenarekin sartu da, ez da Bilboren Ja. Ja. Gau ez da Hoi da, gauean aritu izan dianak... Agian Motel atzerapen ibili handiagoa dela, zekarren eta labur. Jakin badakigulako zenbait herritan juergare antolatu dutela gaurko aitzakiapean eta larrabetzu esaterako juerga antolatuta eduki dute hori bai gaztetxean. Ostak eta hogei aldera. Eta hauek arindoaz, Pasatu da bertatik. Bai. Zumbar ere egin dute berotzeko ez dakit askorako barri. Nik uste korrikak ematen duela danetareko, bai? Ematen du egun bereziak, momentu bereziak bizitzeko, ematen du aspaldi ikusi gabeko lagunak ere hola tartean, ez? Ikusteko, ematen du nola ez aldarrikapen ugari, ez? Bertaratzeko, eta ematen du, kontzientzia kolektibo horretan ere mugarri bat jartzeko. Eta nik hemendik kasi bat egingo nuke anebera koordinatzailea botatako hitz batzuekin, eta da, kanpoko kapa honek, ez gaitezen kanpoko kapa honetan gozamen hutsean eta geratu eta gogoratu dezagun, ez? Korrikak baduela konpromisoarekin ere lotura bat, eta konpromiso hori da euskararekiko, euskararen sustatze, indartze, erabilera, eta nik aldarri hori ere gaurrenen amaikatik egingo nuke. Esan beharko genuke behintzat. Jaia bai, baina aldarrikapena ere bai. Eta dena da uztargarria, eta gainera bagara gu herri bat gozatzea gustatzen zaiguna, baina gozamenetik asko dugun horretan, aldarrikapenetik oraindik gehiago daukagu. Eta aurreko batean beste inguru maria batean, andaluz batzuekin eta liluratuta zeuden, eta miresmen puntu batekin baita ere, oraindik Euskal Herrian aldarriei nola eusten diegun, ezta? Eta nola kalean gauden batarekin, bestearekin eta bere aburuz, aipatzen eurek hori motelduta dutela, ez? Eta berpiztu beharko litzatekeela hango gizartea, eta esan, eskertzen dugu, baina ez dakit oso gurea den elementua dela iruditzen zait. Eta gero azpimarratzeko da ere nik uste korrikaren inguruan eta aurretik eta egun hauetan guztietan zenbat ekimen eta korrika kulturala. Bai, korrika kulturalaren arira antolatu diren, herri auzo guztietan eta korrika batzordeak eta bai, ematen du, ez dakit, hain ekimen polita izan da eta oso hunkigarria da eta oso jendea lotzeko badauka gaitasun hori, baina azalean ez geratzeko ere, azkenan baimentzen duelako, tokian toki, auzoz auzo, herriz herri, jendea antolatzea, bere enpresa, bere auzoan, bakoitza dagokionean, eta alduen tokian, taldeak antolatu eta zehozer antolatzeko, eta ia horrek pizten duen aurrerago ere, ez dakit, euskararen alde, eta horre sare bat sortzeko,
eta bueno, gaitasun hori ere badaukala, badauka gaitasuna 11 egunez gauta egun gelditu barik Euskal Herri osoa gurutzatzeko eta horrek ere jendea batzeko eta Euskararen alde antolatzeko gaitasuna ere badaukala. Hortxe, subiltzaileak ikusten gabiltzat, aldarri ez ari garela beste gonbidatu bat gehitu nahiko genuke mahai buelta honetara, Bilboko gukak ekintza egin duelako gaur goizen eta pantailaz ez talde Anderan akabe daukagu. Ander, egunon? Egunon, saupa. Zer moduz? Ondo, aprobate. Pako, gazte hartu. Ondo, pues. Esan dugu gukak ekintza egin duela Bilboko edo Deustuko eta Osanda kaletan. Ze egin duzu zehazki, Ander? Bueno, irudikatu dugu blog bat taluntzen. Eta, bueno, gero ya korrika pasa. Apurte. Baina, jendeak ikustu, eta imposto de, korrika badelako ikusten dugu zer hartu duen testua parte hartzen duen, ikusten dugu, horria zeren alde gaude, karte izan norbanako, danon artean, aurrera puztu. Eta zer dago aldarrikatzeko gaurko egun batez, Ander? Bueno, gaurko gauza daude aldarrikatzeko. Bilbon euskaraz bizializateko ikusi dugu gauza. Eta orduan, ikusteko Zailtasunak ere baditugu, Ander, ondo entzuteko, baina amaitzaldera ze asmo ditu hemendik aurrera gukak? Ez dakit entzun diren galdera. Galdetzen izun, Ander, ia gukak ze asmo dituen hemendik aurrera? Ea gukak, hemendik aurrera? Ia gukak ze asmo dituen hemendik aurrera? Arazoak ditugu Ander entzuteko, garoraz entzuteko behintzat. Ia... Ander, anakabe, eskerrik asko eta eutxi horri. Gero arte, hortxe Jones ezagutuko duzu gukak egiten duen lan hori. Bai, ez dut ikusi zer egin duten lehen gero ikusi dut bideo bat, baina ez dute zera kuboekin egin dutela, ez dakit zer irudikatu duten. Ez dakit irudi horiek jartzeik daukagun lankideok, ikusteko gukak ze ekintza egin duen gaur Lehendakari Agirre hiribide horretan. Eta gero hori korrika pasatu denean, bota ikustu, kuboekin egindako zera batzen egitura bat eta figura bat egiten zuten, baina ez dut ikusi... Hortxe, beko irudi horretan ikusten ari gara, nola korrikaren pasakera horretan bota egin duten, erdalduntze makinaren metafora hori. Bai, azkenean... Horian, ikuste aldarrikapena da, ez soilik oso zaila dela Bilbo baten adibidez euskaraz bizitzea egunerokotasunean, baizik eta trabak eta zailtasunak topatzen ditugula denbora guztian eta azkenan horrek zer eragiten duen, ezta? Eta erralduntze makina da bota duten uste. Hori da. Hortxe gukak egin duen ekintza aldarrikapen hori. Gogoratuko dugu bide batez Bilbora heldu aurretik korrikak sei bilbide egin duen gaur gauean, ia bideoa jartzerik daukagun lankideak. Bitartean hor Bilbo zaharrera sartzen korrika, hortik alde zaharrera egingo dut, eta hor ikusi dugu motibat mikrofonarekin dokumental bat ere egiten ari direlako aurtengo korrikan. Bai, ari dira, eta...
Eta benetan gogotsu nago ikusteko Hortxe gaueko irudiak Eibarretik Ermura egin duelako eta hortik Durangaldea eta Txorierri igarota Bilbora sartu da Enekurritik esaten gabiltzan moduan. Esaten ari ginen dokumentala ere grabatzen ari direla urtengo korrikan 2007ko zinemaldian aurkezteko asmoarekin, Jalgiadi izenarekin. Ideia kuriosoa bintzat bada. Ideia kuriosoa eta nik esango nuke ideia ona. Oso eta beharrezkoa behar bada. Eta beharrezkoa konstantzia bat geratu dadin, ezta? Eta gainera elementu bat izan dezagun urteak joan urteak etorri, ez? Hor altxor gisa erabiltzeko, aztertzeko, baita ere gure iragana ere, ezta? Horren berri izateko, eta nik uste bueno, ni gogotsu nago, da irrikitan nago ikusteko zer ematen duen, ze egia da korrika, gainera aipatuko nuke beste elementu bat, ezta? Inklusibitatea, ez? Eta da kasu honetan euskera moduan, ez? Euskerak batzen baldin bagaitu, korrikak ere batu egiten gaitu eta hau azpimarratzea ere interesgarria da, eta dokumentala, nik uste hemen parte hartzen ari garen guztiok ere hortxe ongo garela, zer nolako ekimena sortzen dan alde hortatik ere. Deialdiare egin delako herritarrok bidali dezagun gure testigantza hori eta okeres banabil zabalik badago bidaltzeko aukera hori. Eta da, lehen Jonek ere aipatu du, eta ideia hori uste oso importantea dela, eta da, korrikak ere komunitatea egiten da. Eta Jonek aipatu daulen oso ondo, ez? Ona iristeko aurretiko lan asko ugari eta, ez? Egin behar dira, eta bat antolakuntza aldetik da. Eta gero, auzoen arrotasuna zentzu honenean, ez? Auzokideena, horra gertzearena, herriena, elementu guzti horiek egiten gaituzte. Eta uste dut, eta gainera eragile asko gaudenean momentu honetan esaten komunitate izaera horri eutxi behar diogula, ez? Moteltzen ikusten dugula, norbanako keria gaina hartzen ari dala, eta kontu guzti honetan, korrika moduko ekimen alduntzaile bat komunitatea egiteko, nik uste oso interesgarria dela, ez? Hortxe korrika San Antongo zubian sartzen, zuzenekoak ere utxegin du momentu honetan. Hortik Alde Zaharrera egingo du Jon eta hort espero dira igual behar bada eguneko irudirik ziraragarrienak. Nik Alde Zaharrean ez dut inoiz hartu, baina bai bideoak eta beti zirraragarria da Alde Zaharrean sartzen denean oso polita da. Eta jonik azpimarratu nahiko nuke ere zuzeneko emisioaren zera hori, zenbat pertsona egon garen aste oso honetan, aste terdi pantailari itxatxita, baina horren atzen dagoen lan guztia ere, eta komunikabidek egiten duten lana, eta kilometro bakoitzaren bideoa ikusgarri dago hor, norberak eduki esan, berak egin zuen kilometroaren oroitzapen hori, hor dagoen niretzako privilegio bada
eta hori hor geratuko dela jasota etorkizunerako, eta horrek atzean daukan zuzeneko transizioak egitea saio bereziak oso lan handia da, jende askok parte hartzen du bertan, eta oso polita eta Guri dago egunetik behintzat 11 kalekin berezia egin duelako, jakina den moduan. Hor korrika Bilboko alde zarrean sartuta. Beste, ateratzen ari dira niretzako ezaugarri klabeak diranak, korrikak denak bere baitan hartzen dituenak auzolana. Eta gauza hauek auzolan egiten ditugu edo bestela ez dago moduri. Oda, nola esplikatzen diozu Euskal Herritar bat estenari 11 egunetan 3.000 eta piko kilometro egingo ditugula, Atarratzetik Bilbora, geratu gabe, berdin dela elurra egin, ze urte batzuk egon dira, elurra egin izan duena, beste batzuk gogotsu ibili garenak eguraldi ederrarekin, eta bar, baina ez dena geratu, berdin dela ze ordutan, gainera AEK-ko kideek ere aipatzen zuten hor, ez dela egon kilometrorik jende gutxirekin, beti egon dela hor, taldetxo bat horri aurre egiteko, eta horrek asko esan nahi du Euskal Herritarroi buruz. Eta hau aipatu zuen moduan, Somera kalean okeres banabil, Jone. Aldezarreko zazpikatuko kidek lekukoa eskuan. Bai, aipatuzu zaila dela esplikatzea Euskal Herritik kanpoko jendeari, baina orain dela 40 piko urte Euskal Herritarrei eta Euskaldunei hau azaltzea ere, imaginatzen dut, orainek kriston lana dauka atzean eta 2 urte ematen dira korrika prestatzen, baina orain dela 24 korrika horrek bai zeukala meritoa eta esatea babeitu egingo dugu hau eta gainera ez gara geratuko 11 egunez, eta egingo dugu gau eta egun eta lotuko dugu jendea Euskal Herri osotik lekuko bat eramateko, eta lehenengo korrikek eukizuten zera hori bai izan zela. Eta horrek asko du sinestetik. Asko du sinestetik, eta nik uste bizi ditugula garai batzuk, hortan ere jauzitxo bat egin beharko genituzkenak, bai? Eta da sinestearena. Sarri askotan eta esaten da, ez? Egin zuten, inork etzielako esan, ezinezkoa zala egitea. Bueno, esango zieten, baina. Eta batek esangoan, hori da ezinezkoa, nola bururatu altzaizu. Baina norbaitzuk egon ziren horri eutsi ziotenak. Eta euste horrek ekarri gaitu gaurko egunera. Bueno, ikasi dezagun baita ere, ze hori ere sinesmen sakon batetik etorri izan, eta gaur egun gozamen hau hartzeko aukera eskaini digu, AEK-ak eta korrikak. Eta nik espero dut honetan ere ikasiko dugula, eta beste eremu batzuetara ere, sineste hori, hau da, egiteko gai garela, eta posible egin behar dugula, egitea, ez da? Gure kasuan hortxe gabiltza, herri libre bat, ez da? Eta herri libre bat, herritar libre osatutako herri libre bat. Hortxe Unamuno plazara heltzea 24. korrika, Jone, ikusi dugu pasatu dala besteak bestea Daska tabernatik. Euskararen aterpe asko daude Bilbon, Daska, bira, ze garrantzitsuak diren, ez da? Bai tabernak eta bai gaztetxeak, zazpikatu gaztetxeak, auzo elkarteak, aisialdi taldeak, kultur taldeak, talde politikoak, eragile politikoak, danak dira beharrezkoak, bai, euskararen alde. Eta bai, arnazgune horietan badaukagu lasai, ez dakit, euskaraz bizitzeko edo behintzat, ez dakit, hor lasai eta eroso egoteko espazio bat, eta bai horiek indartu behar dira, gaztetxeak, auzo guztietan, eta bueno, justo oraintxe bertan Bilbon ez daukagu garai batean eduki genuen, ez dakit, gaztetxe kopurua, baina batzu badaude,
justo, deustutik sartu da Ramonika Jaleti momentu baten, ez gara deustuko gaztetxetik pasatu, baina, bueno, horre egiten da lan handia. Eta horrekin batera, okerez banabil, behar bat Josu, zuk ere ezagutuko duzu, Kalderapekotik okerez banabil, pasatuko dira laster. Bai, bueno, Kalderapeko ere etxetzat daukagu, ez? Hainbat ekimen eta hor, esate baterako azkena behintzat gure eskutik eta bideratu duguna herrituren, ez? Aukera hori eta ekimen hori bertan gizarte eragilei aurkeztu genien eta izango dugu denbora datozen hilabeteetan ere Euskal Herritarroi eta Euskal Gizarteari herritutzeko aukera emateko eta gure ustez bada beste ekimen bat. Xumea agian, baina duela zenbat korrika, Jone, norbaite pentsatuko zuen, guazen hau ere egitea modu xume batean, eta begira ze dimentsio hartu duen, ezta? Hau da, batek normalean jakiten du nondik abiatu nahi duen, baina sekula gero ez daki sortutako horrek zer nolako auspoa hartuko duen. Eta kasu honetan guk herriturekin ere alegin berezi hori egingo dugu, norbanako erabakia izateaz gain, komunitatea osatzeko balioko duelako eta gainera ikusi behar datozen garaiak ere zer nolako garaiak izango ditugun, zer etorriko zaigun, eta nik uste hor Euskal Herritarrok belarriak tente izan beharko genituzkeela eta lortutako eskubideetan eta gure gizartea blindatze aldera hor tentuz ibili eta eman behar ditugun urratsak ez daitezela atzerantzako urratsak izan eta bai ostera aurrerako urratsak, ze herri honek eta Euskal Herritarrok bai behar ditugu gure bizi baldintzak hobetzea, duguna blindatzea eta erronkei aurre egiteko beste erraminta, tresna berriak izatea. Horrekin lotuta orain azeteke Aldezarreko etxe bizitza sindikatuak eta kramak eta okupazio bulegoak daramatela hirurek gainera elkarrekin ze polita lekukoa txandakatu beharrean. Hirurek elkarrekin. Esan dugu ordu laurdeneko gutxi gora berako atzerapena. Orduan 3 minutu kendu dizkiote atzerapenari. Da bilela, korrika Aldezarrean barrena hortik abusura egingo du eta... Orain abusura, joan behar du? Abusura, gero Bolueta, Txurrinaga, Santutxu, Megoña, Uribarri, Abando eta Indautxu igaro eta udaletxerako bide hartuko dutelako eta hor Kresbanabil gure eskuk kilometroa, hor inguruan. Bai, Dia de Aro eta gero Generalegiaren hor bide gurutzetxo batean hartuko dugu eta... Helduko zara? Espero dezagun. Hemendik korrika? Espero, hemen bukatu, bizka bat berotu, ez? Giarra berotuta bertara iritsi, petoa jantzi eta gustora egin gainera horrela izan delako, korrikarekin gure eskuren zorreratik bat egin dugu, nik uste hor badagoela gure artean harreman izugarri onaz harago sinergia bat, bai? Eta lotura bat herri hau zer nolako herria izan behar den, eta ekak beti inguruan eta aldamenean izango du gure esku. Eta nik gustora ordezkatuko dut, Nejuarekin batera, Nejua, zuzendaritza kidearekin batera, eta seguru nago gero gure eskuko Bilboko taldeko hainbat kide ere hurbilduko dirala, eta nola ez, zuzendaritzako beste kide batzuk ere. Izango da Bilboko kilometroa beti berezia izaten da, bat kilometroa estelako, ez? Eta hori ona da, Ondarruko kilometroa moduan, ez? Kilometro hartu dugu, dira 300 metro, 400 metro, baina horrek ere bere horretan erakusten du giarra. Eta nahiko nuke nik momentu oro eta leku guztietan
korrikaren kilometroak 300 metroko kilometroak izango balia. Edo laburragoak. Edo laburragoak. Edo laburragoak. Batek esango lukean moduan, zenek esadan euskalduna izatea. Bai. Aste honetan bereziki. Bai, bada. Bueno, a ver, 2 urtetik behin da, eta... Eskerrak hori ere. Eta egiten dugu bideo hori. Baina nekesean ere nik uste egunero aurkitzen ditugula euskaldun izateko arrazoi indartsuak. Eta horrek eramaten gaitula aurrera. Hortxe, Bilboko Alde Zaharra atzean utzita, abusurako bide hartuko du 24. Lekukoak esan behar nuen, korrikak. Eta 11 kilometroa... 11 kilometroa hartu behar dugu... 11etan. 11 eta laurden inguru. Uribarri inguru horretan, 11 eta laurden inguru, baina doan ez atzeratuta, hobeto guretzako. Gero ez, ikurrei begiratuta beste elementu batera nik azpimarratuko nukena da, korrikak azaleratzen dituela gure gizarteak, ez? Dituen baitere giharra leku askotatik, izan feminismotik, izan etxe bizitzen ingurutik, izan, ez? Hor badodela pensionistetatik, badirala elementu asko hor azaleratzen diranak, eta baita ere, beste herriekiko elkartasuna. Eta hor, etengabe ikusten ari gara Palestinako ikurra, ikusi izan dugu baita ere Sahararen aldeko ikurrak, ikusten ari gara gainontzeko herri hainbatetako ikurrak, eta uste dut horrek ere adierazten duela, eskarela bakarrik gure herriari begirako herri bat, bai? Oda, badugula beste begirada bat. Eta gurea defendatze honetan ere, ez ditugula hasten, ez? Bat, azke espaldin bada, ez? Eskarela besteok azke izango, ez da? Bai, eta hori lotuta lehen aipatzen egon garenarekin zelan batzuk euskara baztertzailetzat jotzen duten, eta hori hizkuntza bat bere horretan herri baten hizkuntza ezin da baztertzailea izan, eta euskara guztiona da, eta ez da inondik inora horrela. Bai, eta gainera, diskurtso hori nik uste, hori bai arrazia jarri behar diegula. Eta da, bai, euskara euskalduna dala, ez? Euskara da euskal herritar ororena. Eta euskal herritar orori azaldu behar zaio euskara zein ederra dan. Da, euskara ez izatea edo bere ez egiteak zer nolako aukera galtze badan herria ulertzeko, herri baten kultura ulertzeko, herri baten ondarea, herri baten nondik gatozen ezagutzeko, eta alde hortatik nik uste denon lana izan behar dela euskerara ekartzea laguntzetatik. Hor, euskera ikasi nahi duen orok aukera izan behar du euskera ikasteko, eta gero apurka, Jonek ondo aipatu duen moduan, euskeraz bizitzeko aukerak eta lekuak eta eremuak ere gerozta indartsuago bihurtzen joateko. Hortxe, 24. korrika Bilboko San Francisco auzotik amaitzen joan behar dugu bikote, esan dugun moduan guk ere korrika egin behar dugulako. Eta beroketak aurretik. Eta beroketak. Maiare botatzen ez dugu. Hortxe, Bilboko irudiak jendetza ikusten dugulako Bilbon. Eta jendetza ikusi dugu bebai azken egun guztietan. Eta niri berezeki harreta ditu dit, ezkerralde inguruan ikusi dugun jendetza hori. Bai, gainera ezkerraldera uretatik pasazan lekukoa. Bai. Horre... Batean jende batek laga behar izan zuen. Albo batean korrika inklusiboa da uretatik pasatzen den arte. Eta irudi horiek oso bitxeak izan ziren. Ez baina hori ere bere balioa ematea benetan, aurre ikus daitezke, horrelako irudi indartsuak ingurune konkretu batzuetan. Ni Leharti baitik nator, Ondarrutik nator. Lekeitio, Markina, Berriatua, ez? Inguru guzti hortan, espero daitekeena hori da. Baina eskerraldean hori ikustea, nik uste, euskal herritar oro eta euskaldun oro arrotu egin beharko ginatekeela. Ze horrek esan nahi du,
inguru hortan, inguru eremu soziolinguistiko horretan, lanean ari diren pertsonak lan bikaina egiten ari dira da. Eta hor badagoela permeabilidade bat, eta lanketa oso bat, eta ni bereziki horrelako eremuetan jendetza ikustearekin, jendetza irripartsu ikustearekin, euskararekiko lotura horrekin ikusteak, bai, asko posten hau. Inguru horretan ere badagoelako Euskal Herririk, bai, eta badago euskara ardatzuten hainbat ekimen, eta jaialdi. Eta Bilbo gaur euskararen hiria bihurtzea, Baiona izan zen moduan, eta gure hirietan ematen diren horrelako bizipenak sortzea, eta erakustea Bilbon euskerak duen giharra, nik uste hori motibagarri izango dela 11 egunetan korrika, da 12 egunetatik aurrera jarraitzen dugu euskera hitz egiten. Eta bati baino gehiagori min ere emango dio gaurko Bilbok emango duen irudi hori. Bai, baina min hori bakoitza sentituko du, besteok, eta nik uste gehiengo handi batek, posa eta arrotasuna. Bai, niretzako izango dugula. Oso polita ikustea, batzutan kostatzen dena, ez dakite, lantzea euskara ere ondo pasatzeko eta ez dela bakarrik eskoletan ikasten den hizkuntza bat eta bizitzeko hizkuntza bat eta danerako baliagarria den hizkuntza bat dela. Gaurko egunetan hori erakusten da eta gaur danok nahi dute korrika egin eta batzuk ez dira, ez dute egunerokotasunean euskara erabiliko, baina gaur ondo pasatuko dute euskararen inguruan eta agian bihartik aurrera hasiko dira jende batekin euskaraz egiten eta horrek dibertitzeko hizkuntza ere badela argi uzten du eta batzutan hori kosta egiten da lanketa hori egitea, batez ere umeekin edo eremu batzuetan eta gaur argi eta garbi geratzen da eta hori... Bai, nik izango nuke, eta gainera leloari helduta euskara garela, ezta? Eta izango garela. Izango garela, seguru, euskera dugu eta euskerak gaitu. Beraz, konturatu gaite zen, euskerarentzat ere euskal hiztunak zein garrantzitsuak diran, euskara garela, ze nik neu behintzat euskarari gabe ez dakit mundua irudikatzeko gai izango nintzatekeen, edo mundu oso arrotzean sentituko nintzatekeen, eta euskera dugula baita ere altxor gisa, hori ere, baina altxorrak ez dira gordetzeko, hori honintzaen baita guztiak esaten zuela, ez da? Altxorrak ez dira hor gordeta eukitzeko eta iskuteuta eukitzeko. Altxorra da, eta altxorragoa izango da, erabiltzen dugu ninean. Bikote, amaitzen joateko, bi galdera labur erantzuteko, alde batetik ia nor uste duzuen izango dela mezuaren egila, ia susmorik daukazuen. Aurreko baten idurrez gizalen izena agertu zen mai buelta honetan, ez dakite... Ez dakit. Nik ez daukat, gainera, berdin zait. Bai, esan nahi dut, egiten duenak, ziur nago, bikaina egingo duela. Eta bikain jakinaraziko duela, euskal gizartea momentu honetan euskararekin dagoen egoera, euskal hiztunon egoera, euskal herriaren egoera isladatzen jakingo duela. Eta nik egiten duenak egin, konfiantza osoa daukat egingo duen horretan. Hori bai, konfiantza besteko irrika eta gogoa daukat. Hori bai. Jakiteko nor den eta nor baino gehiago zer adierazten duen. Hori izango da, aurre ikusitakoaren arabera behintzat 12ak eta 4 alde horretan Bilboko udaletxe parean. Bigarren galdera edo, gaurko goiz labur edo, honen titular bat eskatu nahiko nizueke, barkatu. Euskera gara, Euskal Herria gara, Euskara izango gara, eta Euskal Herria guztion artean egin dezagun. Nik lehen aipatu dugun antolatzeko, tokian toki antolatzeko eta antolakuntzarako gaitasuna, eta aldarri korrikaren lekukoaren atzetik ikusi ditugun aldarri guzti horien jarrai dezagula urte osoan zehar bai euskararen alde eta bai
hainbat ekimenen alde borrokan. Horrekin geratuko gara bikot, eskerrik asko gaurkoan gurera tortzeko tartetxoa hartzearren. Zuei gonbidapena gaitik. Estimatua izan da. Bata korrika egin da, beste batzuk korrika egitera. Egitetik eta egitera bebai, Hoi da. Baiz hemen ere esatetik eta egitera pasatu beharra dago. Hori da. Eguzkiare atera da orain. Eta ia eguzkiak irauten dauen, oraino beraz gure korrika partikular hau, horrela igaro da eta horrela kontatu dizuegulako, dakigun eta modurik oberenean behintzat. Eskerrik asko egun hauetan Amaikarekin bat egin izan duzuen guztiei. Gogoratu Amaiketan elkarlaneko saio berezia izango duzuela ikusgai, Euskal Hedabideok elkarlanean ekoiztuko duguna Ekin Etorra Sagast eta Iaski Serranoren eskutik. Beraz, hortxe hitzordua goizeko Amaiketatik aurrera Amaikan ere ikusgai egongo dena. Gure aldetik besterik ez, eskerrik asko eta hurrengo arte. Korrika etenik gabe eskaintzen jarraitzeko, babestu Amaika, herria egiteko. Eskestatu argazki, korrikako webgunean izango dituzuetan. Argazki ederrak egiten ari dira hemen, eskeskatu! Eta neska, galtzatu lekuko.